Gero jante asko behitzen eban, ez da, behar egin, baina gero gau eskola modukoak eta egoten ziren... Ez que hemen behar ziren egon zen, eskola bat, Akademia San Juan Bosco. Bai. Eta biherregin asko jute ziren horra titulu egiten. Beharren hasi ezkeronean hasi keren, hori, aprendiz modun edo sartzen zan jendea, ez da? Bueno, hemen zen lehenekotan pintxi ez. Sartzen ziren, 15 urtez, Josiedari, Amairu, eta izan zeurtin ziren, zenile agun bat odekaz, 14 bat hasi zirenak, da beste batzuk 15 bat. Bai. Oine, gazte-gaztetarik ordon. Pintxe moduen. Garbitzen, da gero, pasau, da gero beste leko baten ipintxotzien, da lantxe. Ikisten eta gorantza, ez da, apurbete... Batzuk akademia juntzien, beste batzuk ez, da beste batzuk, gatu ziren, plantxau. Zien, atzera ez aurrera. Bai. Da gero amorru, nire esan, hain beste urte da, mutiko zerak, ofiziala egin da bestiek ez, hori paizet ez da. Hori bakotxak ikusi duan. Claro, eta gero jente gazte hauan operan ganetik, ez da? Ba.